antzadan sufrido ya bien. Ez nik entzun dutze da, batez be, frenteko gauzak, apur bat, bueno, paseta bien milurre paseta bien gozie, hotza, eurize, dana paseta bien, kontxauek. Beste leku batzuen artien, Elgetan egotea Tokaiakon, Tokaiakon Saibigain, Saibigaingo batalla Tokaiakon, berakondetan, ez, Mañaritik gora, zelan, izonik jabien, ditik gora, da ganera, bueno, martxa honien, ez, morazino heldu arte, egoerarik, nik esango neuke, eskasenenean, ez? Beti gorantza erasoa aitea da, nien asmetitarra, ez dakit zelan dan, baina beti entzun izan dut, abantaila daukala goikaldean dagoena, ez? Beti gorantza joatea, seguru desabantaila dela, ez? Bertan be Tokaiakon, gero lemoatzen be Tokaiakon, beraz, bueno, nahikotxo, eta besteak beste, Durangoko bombardeoan permisoan egon zan amen, eta gero Gernikakoan be Tokaiakon akuartelaute egon zirela, ez dakit dut izan zetan den euskudez, Gernikako bombardeoan Gernikan be egon zan, beraz, bueno, danatari Tokaiakon, esan, bai. Gero, nola bukatu zen gerra prozesua berarentzat? Santoñan harrapoa bien, bueno, Santoñako pakto edo horretan harrapoa bien, da gero, okerrezpanago, Espinosa de los Monteros eruen ebien lehenengo campo de concentración batera, eta gero batallón de trabajadores baten nire egite mekanikoa zan, eta bialdu eben Bartzelonan egon zan debalde lanik. Esklabo gisa, esaten. Hori da, esklabo gisa, bai. Hori da. Bai, Holanda. Zenbat denbora egon zan, badakizu guzti bera? 3 urte baino gitxi hau, itxien ziren. Guztira 3 urte baino.